berriz egingo dizut galdera. Zergatik erabiltzen ditugu tresna hauek nahasketak egiteko? Ba, ez dutelako balio volumena neurtzeko. Zergatik ez dute balio? Ba, Igorrek esan duen bezala, errorea handia dutelako. Zer da errorea handia eukitzia? Ba, errore erlatiboa 1/5 baino handiagoa izatea. Errore erlatiboa 5 baino handiagoa izatea. Orduan agian jarriko dizuet txatean errore absolutoa eta errore erlatiboa. Hau da, orain egin behar dezutena. 1/5, bai, 1/5 da muga. Errorea 1/5 baina handiagoa balin bada, errorea, alderantziz, hemen jarri behar nuen, errorea 1/5 baina handiagoa balin bada, ez du balio neurtzeko. Errorea 1/5 baina handiago balin bada, ez du balio neurtzeko. Kasu honetan volumena neurtzeko. Orduan galdera, nola kalkulatu errorea? Hasiko gara, errore absolutuarekin. Bi marra txikienak hartu. Bi marra txikienak eta gertuenak. Hori da errore absolutua. Prezipitatu ontzian, marrak ikusten ditugu, bueno, lehen da bizi, eskerreko prezipitatu ontzia da 100 mililitrotako balio duena. Hori da maksimoa. Baina gehiago ezin dugu neurtu. Eta neur dezakegu 20, 30, 40, 60, 70, 80, 90, 100. Hau dira neurketa posible guztiak. Neurketa hauen arteko diferentzia zenbatekoa da? Hau da, gertu dauzkago, osea, bi konsekutibo ondokoak diren bi hartzen balin baditugu, adibidez, 40, 50 edo 60, 70, bi hartzen balin baditugu, kalkulatuko dugu errore absolutua. Eta errore absolutua diferentzia hori izango da. Kasu honetan, 10 mililitro. Bi marra, ondokoak, gertu daudenak, eta hori izango da errore absolutua. Diferentzia hori dagokion volumena. Hori da errore absolutua. Erlenmeierrera joaten balin bagera, Erlenmeierrean daukagu 100, 140, 500, 550, 600, eta bar. Zein izango da errore absolutua Erlenmeierraren kasuan? Bueno, Erlenmeier horren kasuan, izan nahi dut. Zein izango da? Davidek 50 esaten du, eta ala da. 100, 150, 500, 550, 600, 650, 700, 750. Beti, konsekutiboak diren bi marra hartu, eta hori da errore absolutua. Konforme? Errore erlatiboa. Beti zerbait erlatiboa denean zatiketa egin behar da. Eta hemen zatiketa egin behar da. Errore absolutua zati
neurketa maksimoa, eta normalean ematen da portzentaietan eta egiten da bidarreun. Eta horrela kalkulatzen da errore erlatiboa. Ehuneko bosta baino gehiago bada, ez du balio neurtzeko. Ehuneko bosta baino txikiago balin bada, balio du. Osea, esan nahi dut, prezipitatu ontziaren errore erlatiboa, izango da, errore absolutua, eta esan dugu errore absolutua kasu amartzala, zatitu behar dugu maksimua ehun, eta biderkatu behar dugu ehunengatik. Eta hau izango da, portzentaietan, hau eta euskera azkartzen badugu horrela, portzentaietan hau izango da error erlatiboa. Amar absolutua, esan dugu, bi marra txikienan arteko distantzia amar, gehienez ehun kalkulatzen dugu, ze, klaro, ehun kalkulatu edo mila kalkulatu ez da gauza, bera. Eta mila kalkulatzerakoan, marratxoak amarrekoa badelin badira, zehatzagoa da. Ehuneko kalkulatzerakoan, amar ez da oso zehatza. Eta, klaro, ateratzen zaigun errorea da, ehuneko amarra. Errorea hundia, ez du balio volumena neurtzeko. Ehuneko bosta, justu, muga. Bosta baino txikiago, balio dezake. Benetan balio du, ehuneko bata baino txikiagoa denean. Ehuneko batetik bostera, onartu dezakegu volumena neurtzeko, edo masa neurtzeko, edo beste, edo luzera neurtzeko. Baina ehuneko bosta baino gehiago ja, ez da onartezina. Bueno, Erlenmeyerrena kalkulatu beharko dezute, errore erlatiboa. Erlenmeyerraren kasuan, egin dugu prezipitatu ontzia, eta orain Erlenmeyerraren kasuan. Esan dugu, absolutua dela, berrogeita mar. Erlenmeyerra erabili dezakegu mila neurtu arte. Biderkatzen dugu ehunengatikan, eta hau horrela izan da, guk badakigu, kasu honetan, emaitza izango dela, bost. Ehuneko bost. Ondo egin bade kalkula, ehuneko bost. Muga-mugan gelituko litzateke, baina ez da sistemarik onena volumena kalkulatzeko. Gainera, ehuneko bosteko errorea da lareunetik mila arte. Zerotik lareunera errorea da infinitoa. Errorea da infinitoa. Bueno, errorea oso ondia da. Osa, nahi bali bat ehuneko ehun errorea. Infinito esaterakoan gehiagin izaten, baina, bueno, ehuneko ehun. Hora, zerotik lareunea ja, esan dezakegu ez dula balio. Eta lareunetik angora, ehuneko bosta, bueno, mugan litzateke. Nik ez nuke erabiliko volumena neurtzeko. Nik ez nuke erabiliko volumena neurtzeko. Hobeto ez erabili. Ez era. A ber, mugan dago, soilik, lareun, mila tartean. Zero lareun, ezin dugu. Ezin dugu zehaztu neurketa. Orduan, bakar, osea, mugan balin badago, nik enuk erabiliko. Eta gainera, bakarrikan dago tarte batean. Osea, que... Zero lareun ezin dugu zehaztu. Orduan, zehaztapena mugan daukagu lareun mila. Bueno, orain egin behar dezutena da, izena esan zein den honen izena, eskerrekoaren izena, eskuinekoaren izena esan, eta kalkulatu erroreak, absoluto eta erlatiboa, bi kasuetan. Lehendabizi izena esan, eta egin kalkulua. Eskerrekoak dauzka bi zulotxo, beirazkoa marra asko, oso fina, eskerrekoa da pipeta. Ezkerrekoa pipeta. Eskuinekoa probeta. Pipetaren kasuan, errore absolutoa, marratxo txikiena
Adibidez, 7 eta 8 tartean, marratxo txikiena izango da mililitro bat zati hamar. Orduan 0,1 mililitro izango da errore absolutua. Uste dut, ez banaiz konfunditu, hori izango dela errore absolutua. Eta errore erlatiboa, pipetaren kasuan, absolutua. Beti, absolutua, zatitzen dugu. Hemen hamar kalkulatzen dira, daukagu bi partetan marrazkia 0, bat, bi, hiru, lau, hamar, hamar neurtzen dugu, hamar mililitro. Bider, 100. Eta ateratzen zaigu errorea, 1/100. Beraz, bolumena kalkulatzeko balio dezake. 1/100 arte, 1/2 arte, ondo. 1/2-tik 5-era onartu dezakegu. Bosta ja da muga, hobeto ez erabili 5-tik gora. Bueno, orain zuek kalkulatu probeta. Gauza bera egin behar duzue probetaren kasuan. A ber, errore absolutua probetaren kasuan. Marratxo txikia izango da mililitro bat. Errore erlatiboa izango da absolutua mililitro bat, 100 arte kalkulatu dezakegu, eta biderkatu behar dugu portzentaian kalkulatzeko 100-engatik. Eta hemen ateratzen zaigu 1/1. Ondo egin balin badet, eta ez banaiz konfunditu, azkar xamar egin dut, 1/1 aterako litzateke baita ere probetaren kasuan. 1/1, ondo. A ber, detaile batzuk garrantzitsuak direnak. Kasu honetan, pipetaren kasuan, fijatu, zehaztasuna hor daukazutela jarrita, pipetaren tresna horretan jarrita daukazute zehaztasuna. Zero koma bat. Gero ez da oso ondo irakurtzen bestea. Probetaren kasuan, 100 mililitro plus minus errore absolutua. Batzuetan plus minus honetan errore absolutua jarri beharrean, jartzen da errore absolutuaren erdia. Dalako goraka 0,5, beheraka 0,5. Goraka 0,5, beheraka 0,5, batuketak bat ematen du errore absolutua. Batzutan horrela jartzen da, 0,5 bat jarri beharrean. Nik bi eratara topatzen ditut toki liburuetan. Errore absolutua. Eta gero, beste detaile importantea, hau. Laborategiko beirazko tresnetan agertzen da temperatura. Esanez, errorea hau da temperatura horretan. Temperatura aldatzen bada, errorea ere handiagotu egiten da. Hau da, neurketa zehatza da, ona da temperatura horretan. Tresnak kalibratu egiten dituzte. Tresnak, laborategiko tresnak kalibratu. Kalibratuta daude. Orduan, erosten dugunean kalibratuta dago. Temperatura igotzen bada edozein tresnari dilatatu egiten da, gero kixkurtu egiten da, eta askotan ez gara puntu berdinera iristen. Orduan, hauek ez dira estufan sartzen inoiz. Bestela hondatu egiten dugu, deskalibratu egiten zaio. Eta dena balio du kalibratuta dagoenean. Ez dakit ulertu duzuten nola kalkulatu erroreak. Ez dakit, beste bat. Eskerrekoaren izena? Eskerrekoaren izena?